Gizartin badauzkegu hainbat erronka, gaur egun ez dana nahikue instituzioetatik norbanako gisa erantzutie, eta gizartin dauden eragile garrantzitsu gizen da enpresak bai ala bai badagokie neurrisek hartzia, horien gaineko inpaktu zuzena daukagulako enpresak. Emunek azken urtetan enpresei zuzendute eskaini dituen zerbitzuk estuki lotuta daude gizarte erantzunkizunei. Izan ulertze dugu bai euskara normalizatzeko planak, genero berdintasuneko planak, gobernantza prozesuk erantzuten dietela nolabait gizartean bertan ditugun erronkei. Emunen koherenteak izatea nahi dugu, eta inoren bidelagun izan aurretik saiatu gea gure enpresa egiteko modua aztertu eta ia gu ere gizartearekiko erantzuleak sozialki arduratsuak gean aztertzen. Azkenin gizarte erantzunkizuna hori da, konpromiso bat hartzie, eraldaketa kudeatzea eta gero emaitzak gizarteari komunikatzea edo reportatzea. Gure bezeruei erronka sozialak kudeatzen laguntzen diegu. Izan ere Emunen sinisten dugu aukera berdintasun eta justizia sozial gehiagoko gizarte bat izan dezakegula. Azken batean, gure bezeroek dituzten erronka sozialei ikuspegi oso batetik erantzun nahi diegu. Sinisten dugu erronka sozial ezberdinek, hizkuntzarenak, generoarenak edo ingurumenarenak, elkarrengan eragina handia daukatela eta elkarrekin lantzeak ekarpen handiago bat egiten diola gaur egungo gizarteari. Emunen, aukera berdintasun eta justizia sozial gehiagoko gizarte baten sinisten dugulako. Enpresoi, gizartearen zati bat garelako eta gizartearen parte garelako badagokigu gizartearekiko erantzukizunez jokatzea eta arduraz jokatzea. Eta kooperatiba garelako ere badagokigu gure balio erantziaren zati bat gizartera bideratzea. Emunen gizartearen eraldaketa prozesuan aktiboki parte hartu nahi dugu. Eta horretarako batetik gure zerbitzua dauzkagu, gure zerbitzuak gizartearen behar sozialei erantzuteko bideratuta daude, beste batetik beste eragile batzukin ere elkarlanean aritzen gara, beti ere gure balioekin bat egiten dutenekin, euskararen normalizazioan arloan, eraldaketa proiektuetan parte hartzen duten beste batzukin ere bai, inguruko komunitatean, eta baita ere beste herrialde batzuetan, garapen bidean dabiltzan beste batzuekin. Eta esango nuke ere, ikuspegi kooperatibo horretatik emunkideak ahalduntzeko eta emunkideen parte hartzea bideratzeko bidea jartzen ditugula. Eta horretarako oso importantea da gure lana, gure lanaren izaerak berak asko asetzen gaitxu, konturatzen garelako gizarteari ekarpen garrantzitsu bat egiten ari garela. Emunen lanean hasterakoan gehien harritxo ninoa izan zen ze ondo zain jutan persona, formatzeko, kontziliatzeko, elkarren artean ezaguta partekatzeko, denerako dagoela arau bat, o prozesu bat, o tresna bat, ez? Igartzen da jentiak lan ondi zain joela hor. Kontziliatzeko adibidez neurri mordua dauz, ez? Esaten dana, ez? Bizitza erdigunean jartzean, ez? Jente, muneko lankide asko murrizketan dauz, eta orduan, murrizketa horren arabera, bilerak goiz ezin bidela, formazioa goiz ezin bidela, itxen die goiz ez. Azkenean enpresan funtzionamenduan parte da, ez. Azken baten nabari da pertsona ongizatean sinisten dela, eta azkenean norbera ondo datorre lanera, taldia ondo dengo dela, eta taldian hobetengo dela lan, eta bera posizio betoriko da lanera, ez. Gainera erresa da ondo sentitze hori lanian, ez? Azken baten bagabiz zerbait positiboa sortzen gizartean, ez? Arten dozu emunen zerbitzuen karta eta azken baten danek dauki onura sozial bat edo, ez? Eta horrek betetzen duzku gure egunerokotasun hortan, ez? Ni pozik etortzen az lanera eta uste dut orokorra dela hori emunen. Kultura berritzaile diogunean esan nahi dugu azken batien berrikuntza Emunen denean daola eta bai gure laniteko moduetan eta gure antolamenduen. Emunen baitan kultura berritzaile sustatzeko egite dugu lan eta horren berme edo oinarri nagusiena da deno gehala berritzaileek. Orduan, ari horri tiraka, bi proiektu garatu ditugu azkenengo urtietan. Kameleoia proiektuak norbanakoen ahalduntzie bilatzeu.
Xarxagua proiektua urrengo urratsa izango litzeke. Eta horren helburua da, behin gure gaitasun hori eta ezagutza hori geure ganatu edunien, emun osoa edatzien. Etengabeko eraldaketa nahi gea, dinamikoa gea, aldaketarako gaitasun handi edakeula ustet, eta berrikuntza soziala bilatze dugu.